eske, gaur itzen... Hala, orain ezaizu entzuten. Aixo, kuadrilla! Kaixo! Gaur inoiz baino indartsuago eta bateratuago etorri gara. Etorri gara, Eta etorriko dana ere bai da, Naia, gure erreportaria. Nebukai minutu bat joku bat. Challenge-a. Himetz kalaskerra. Eta gonbidatua, Zukena! Hori da, ze pozik. Bai. Bihar martxak 8 da eta kalasketik ere kalera irtengo gara emakumeen nazioarteko egunarekin bat egitera. Feminismoa denon ardura bada ere, bihar kaleak zuenak dira. Eta gizonok jakin behar dugu bigarren plano batean egon behar garela. Egin dezakezuen honena emakumei laguntzea da eta informatzea da. Hori da, eta gauzak espadakizkigu galdetzea ondo dagoan, Bai, ondo dago, batzutan nekagarria da, denbora guztian erantzuten eta galdetzen eta ibiltzea. Asko eskertzen dugu norberak, bere kabuz bilaketa egiten duena. Eta hori, zer egin dezakegu guk bilaketa hori egiteko, edo nora algara joan, edo... Adibidez, sare sozialetan, talde feministei jarraitu, normalen herri bakoitzan ere, talde feministak daude, ikastetxeetan... Niri txikitan oso hitz potoloa iruditzen zitzaidan feminismoa. Baina Aritz, noiztik diogu guk beldurra erronka bati, Challenge bat diguk, gainera guztian onerako denean. Ja, askok uste dute garaipena emakumeentzat bakarrik izango dela, baina gizarte feminista bat guztion garaipena izango litzateke. Ni gogoratzen naiz nire amonaren begietan zirrara ikusten nuela martxoa 8 heltze zenean. Egia da, nire amatxi ere bai eredu handia izan da guretzat eta familia osoarentzat nik uste dute referente dela. Gainera, haiengandik ikasi dugu zaintzaren ardura, eta emakumeen lana dela barneratuta edukiarren, guztiona da, gizon eta emakumeen. Horrela da, amen. Eta asko medizten zaitut. Eskerrik asko tartea hartzeagaitik eta laguntzagaitik guri guztioi. Niri eta guztioi. Eskerrik asko. Elkarlana asko eskertzen dugu baita ere. Eta orain, elkarlanarekin jarraituz, Naia gure erreportarekin joango gara gure adizkide, kementsu, talentudun, indartzudun, kide bat. Superstar, guazen bidora. Kaixo, bikote! Irabazi artean emakumeak nagusitu dira futbol taldeetan, baina gaurkoan ane eta ni erronka berri bat probatzera etorri gara. Erronka berria pintura da. Ia, ama, nola pintura? Historian zehar gizonezko asko nagusitu badira ere, Euskal Herrian emakume garrantzitsu asko izan ditugu. Mentxugal, Maripuri Herrero, Rosa Valverde... Beldurra. Emakume margolari gehiago nahi ditugu. Prest? Bai. Venga, guazen. Gure erronka ondorengoa. Batak bestea margotu beharko du. Bidean galdera batzuk erantzun beharko ditugu. Erantzunaren batean bat egiten ez badugu, zailtasun bat egituko zaigu. Ai, ama, ezagutu ginen lehenengo saioan. Bai. Ikastin jasan behar nu. Baizea. Ez. Ni gogoratzen naiz beti, pasa genula supergaizki entsaioetan. Hau ez dut kontatin joiz, baina iaia esan un... Ez. Nik 15 urten azkan. Mendez. Ze. Peiratu diazu? Ezin da ikusi. Claro, sekretu da. Venga, buelta mango jogu, orduan. Bai. Bale, nik argi daukat, manerena. Fijo mate. Nola mate, tia, eske... Ze bio gehiago? Baina hori da ikastolan ez dago biologiari. Bueno, biologia bai, Zuria, plastika. Plastika, bale. Iepa. Nik arrerena esango ez lehenengoa. Hirugarrena edo laugarrena? De hecho, igual laugarrena, Bueno, eske zure trama aurten potente dago, misterioa daukazu. Zuria, hirugarrena. Bigarrena. Bigarrena! Bale, ba. Naia, itxoin, ez du balillo. Ez du balillo. Angela botako nuke, eta sartuko nuke Marta San Adrián. Atletiken egonda, oain alabesen dago eta nere laguna da. Kenduko eta arene, eta nola erdian jokatzen duen jarriko nera Izagirre baita. Zelotxa mesedez. Baina, hala, jazta. Eske gaina, ez. Zain besteako, Zea. Eta zuek etxean animatu, Probatu margotzen lagun batekin bakarrik. Ni datorren astean saltxa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi zan, eta musu pila. Agur. Bitu nana. Toma. Vale. Nik ane aitormena daukat. Bai. Zindagizut, ez, baina aitormena daukat. Lehenkoan joan nintzen museora, eta artean oso eder bat ikusi nuen, zuzabitzen pilo bat, eta sorpresa hartu nuen, ze pentsatzen nuen gizonezko izango zela, eta emakumezko batena. Hori da barneratuta dugulako sorkuntza guztiak gizonak asmatu dituzela, eta ez horrela. Begiraritz, emakumeak egindako asmakizunak ekarri ditu. Bai! Lehena, eskolan asko erabiltzen genuen. Txuletak, igual. Nik ez. Tipezal. Nik erabiltzen nuen bolia bezalako azena. Ez, nik horrela egiten zuenak. Urrengoa. Uda gozotzen duen asmakizuna.
izozkia. Bai. Bai? Bueno, izozkia egiteko, makina. Makina. Zer nahiago kukurutxo edo tarrina? Kukurutxo. Hori bai. Ez que tarrina... Tarrina hartzen dutenek? Eta azkena. Bai. Denok konektatzen gaituen. Sare sozialak. Ez, aritz, wifia. Wifia, Ostras, emakume hori egon behar da, txiklikin, Emakume batek asmatu zuen, baina nik uste eta beraztu zena gizona zela. Fijo. Orain datorrena, nebukaida eta bideojokoetan emakumeren presentzia aldarrikatzera dator. Ikus dezagun. Wow. Ai, emakumeen egoera bideojokotan. Haze, panorama gehienetan. Bino ez beti. Azken aldian desiente sorpresa guaiak eukitzen egea. Adi, bagoa zela. Aste hontako bideojokoa The Legend of Zelda Echoes of the Wisdom da. Akzio eta abentura generokoa. Ezagutzen zute The Legend of Zelda bideojoko saga, behin eta berriz errepikatzen den istorioa. Heroi batek erreinu eta printzesa salbatu behar ditu izaki maltzur baten eskutik. 30 bideojoko bino gehiago ditu sagak eta gehienetan premisa berdina da. Ta horrela hasiko da gure abentura. Linken azalean jarri eta Zelda salbatzera jungo gea. Bino justo Zelda salbatuko degunean zulo beltz moduko batek gutragatu eta... Orain Zelda gara eta Link salbatu beharko dugu. Txoin, bino, ze marabila dau. Erreinu guztian zehar zulo beltz moduko batzuk agertu dia eta dena kaos ezinguratuta dago. Nola de montre salbatuko du hau printzesa ziztrein batek? Printzesa ziztreina? Espatari trebe bat izateaz gain asterik originalena izango gara. Beste beba, eta beste beba, eta beste beba. Munduan zer aurkitzen ditugun izaki eta objetuen erreplikak eginez etxai eta oztopo guztiei aurre egin beharko diegu. Animatzen zazte printzesa usartonen azalean jartzen? Begira zer ekarri dudan... A ber, zer ekarri duzu. Artea eta aldarrikapena beti eskutik ez da. Nik egin nuen bakarta bat. Bai. Miley Cyrusentzat kontzertu baterako. I Love You jarri nuen, purpurina askorekin eta horrela bere aurpegia... Aritz, guk kontzerturako ez, guk bihar kalera ateratzeko erabiliko ditu. Vale, oso ondo. Bai idatzizuk gora borroka feminista. Ok. Eta nik idatziko dut etorkizuna feminista da. Perfecto. Bai? Handi, irakurtzeko moduan. Ja, zaika biduko, zaika bitzen, Eta txikiago. Esan duzu eta reivindikazioa eta artea eskutik doaz. Bihar kalera joango gara, eta kalera irten ezin diren emakumeengatik ere egingo dugu oiuka ozen. Bueno, Ani, eta orain, kalera goaz. Ezta? Bai? Zure challenge-a igustera. Challenge-a, guazuma. Kaixo, beste behin kaldean eta beste behin zerrende derraunira alboan. Ekintza hauek zerrendatzen ausartuko zarete, goazen! Ni Manes naiz. Ni Xone. Inaia naiz. Ni Jaski. Ni Leire. Amalur. Iria. Jarriko ditugu goian probableenak eta behan gutzien. Probableena. Buzker bat gota unetxarrean. Pasatu zaizuei. Askotan. Ziur. Ez dut uste. Nik uste dut ez. Ez. Pasatu zaizue. Ez, nahi ez. Ila buruzeil moztu, venga. 10.000 eurogatik. Bueno, 10.000 euro. Baina, hemendikan adibidez. Venga. Bueno, pijama ez aldatu, nik aldatzen dut. Zenbatero aldatzen duzu pijama? Astero. Pijamaz ez aldatu hilabete batean. Pereza pizkate mateo. Bai. Osea, ez dut aldatu pijama. Vale. Egul noviembretik da. Ai, hau ez da oso higieniku esat. Bostile pijama aldatu gabe. Sekretu bat kontatu, horrela, osa nahi gabe, ez? Ja, sekretu bat eskapatzea. Askotan gertatzen zait. Ez kontatu sekretua berari, Nik ez, baina Isonek bai. Barkatu! Asko hitz egiten du, lagun asko ditu baita ere. Iraupen luzeko harreman bat eduki. A ber. Horrek ematen du ezetz. Ani bai, zu. Harreman kontzeptu oso zabala, orduan... Errealitatea da, ezta? Bai. Txalo bero bat. Bueno, orain gonbidatuak. Hauek bai fitzajeak, Fuerte datoze. 2008 da, fuerte datoze. Primizia azkarekin datoz gainera. Batoz primiziekin guri kontatzeko? Espero dut baiet. Gauzatxoak datoz. Gauzatxoak datozkizkuz. Bai, gauzatxoak datoz. Garetelako. Hemen gaude berriz gonbidatuen txokoan eta gaur gurean Zukena Asier eta Naia ongi etorri. Zer baduz? Ondo. Bai, de chill. Oso chill. Bai. Zukena 2008an sortu zen eta 2023an lehen diskoa kaleratu zenuten, guztia gordetzea ezinezkoa da izenburuarekin eta oihartzun handia egin duzu Euskal Herrian oroitzen abestiarekin. Baina betitzuriko gara, zoriontsu garen lekura. Zelan zaudete arrakasta guztiek? Ondo, oso pozik, ez? Nik uste, azkenean lana inta gero ikusten dela
fruituak hori da. Ez gebera, espero. Hori, hemen egote. Hori da, ez zenuten espero. Espero. Gu gure lan egin genuen, oinatiko 6 lagun juntau eta estudizio baten sartu. Eta etorri dena oso ona izan da. Bai. Eta oso Orain txikian berria ere atara duzue. Atzerako duzu berri, badakit ez da komeni. Eta orain 2025erako zerbait duzue prestatuta? Hortxe gabitz, poliki, osea, prisa barik be, ez daku esan da, ez dakize datatarako atara biunik, diskorik ez ezer, baina bueno. Ez hor, gauzak ondo itea, gure jarri dut talde mailan gauzak ondo itea, orduan, hortako uste du honena gala, fetxa batez jartia gauzeiri. Eta dagoenean, egongo da. Ba, orain kalera joango gara, ze kaleko jendak galdera bat daukazuentzat. Zerrendatu taldekideak langileenetik alperrenera. Ez que bikote, jende hona etortzen da, Bai, ez que esan inbiu. Bai, esan inbiako. Langileena, hasi, sin duda, osea, baina sin duda. Hasi, ez no. Gero esango neke iratxe. Bai, gero bajoa joten duena iratxe. Ba, gero egongo ian oiderroni, eta gero azkenak Xantita Albi. Baso egiten dute gehiago edo ze... Bai, eurek bate eta ez que gitarria Eurak egin dago gero, hori da. Eta, igual zuetza da, bi aizpekin lan egitea nolakoa da? Kasu askotan, gauza honetan, retroalimenta egiten dira, eta ordan da la hostia. Baina, karo, ja, sarraketen gainean retroalimenta egiten dira. Ez, a ber, ni oso gustora nire aizpekin lan egiten, oso harreman hona dakuta. Baina, gero gisa, bazkidean aizpagarela, eta etxeko gauzak igual baten duen saiotara. Edo zintxorra, aurkuan azarretu ginela, abezein dutxau lehenengo, eta, bueno, entzun behar izan hemen bateixiak gure azarrerana, baina, bueno. Dana, Bueno, kalera joango gara berriro, beste galdera bat daukagolako zuentzat. Miresten duzuen artistaren baten mezurik jaso alduzu, Igual, hasi ginean ez aurreko urtean. Horra dibiez, lehenengo aldiz igual, hainbeste taldekin ta joten, eta gominen hor burutik taldeakin. Igual, gu beti entzun izan dula, o ez dakit, inoketzukala harremana bez, eta harbeen etorri izan da, oso ondo kontzertua, ez dakit, eta izan muy guai, como, wow, en plan, zatiator gente hori nireana, berro baitira. Gaztea sarietara izendatuak izan zarete, talde berri honenaren saria, nola bizi duzue hau? Gainera, azken aldian talde berri pila bat atera dira, eta zuek zaudete bertan izendatuta. Ez dakit, da fuerte ikustia hor zure taldean izena, de repente, ez dakit. Bai, ez que gaixo bat hori, 6 lagunen artean hasi zen, 6 o 8 lagunen artean hasi zen proiektu bat, holako leku batzutan izena gerketia. Kaleko iritzen bilagoaz, galetu dugu zein den zuen emakume erreferentea bihar martxoak 8 delako. Nerea Mona, bere garaian, etzen normala ikastera joatea unibertsitatera, eta bere izan zen lehenengoa familiakoa. Niretzako nire ama da asko maitatzen dut eta nire eredua. Nire emakume referenteak nire familiko emakumek die. Gaizki hona izenetan asko lagundu diatelako. Emakume eredua nire ama da, nirekiko daukan sakrifizioa. Futbolen ibiltzen naiz, kategoria altutan, eta bere sakrifizioa nire partioa eta tortzea, eramatea, eta garrantzia asko ematen dio, eta nire eredua da. Ze garrantzitsua diren amak, esan behar nuen, ez berdin. Ze tipikoa ematen du, baina bia da. Nik esango neke txeko, aizpia ama eta hola esango neke bai. Nire amamatik dekantauko nintzen, bere lehenengo jobia izan nintzen, eta beti danik egonda nirekin futbolian jolasten, zukaldian tontuan, emizanian tontuan egiten, eta ez dakit, estimu asko dagoen pertsona da. Bueno, jolazaren txandaldu da, beraz, kimetzortik dago ja prestatzen. Kimetzortik dago Bai? Horti dabil. Kaixo, nire kalasker maiteak. Zer non zabete, maiteak? Pusikak bueltan dira kalaskan. Pusikak airean dauden bitartean, pelotatxo hauek kutxan sartu beharko dituzue. Lehenengoak lehiatzen izango dira Anepe eta Xier, eta bigarrengoak Naia eta Aritz. Beraz, kalaskers versus Zukena. Zuek pres balima zaudete. Eta etxean ere pres balima daude, guazen jolastera. 3, 2, 1, guazen! Gogoratu behar duzue, egloboak ezin duela lurra ukitu eta pelota guztia gainera joaten ari zaizkizue, beraz. Hemen Asier toperari da, pelota pila bat sartu ditu dagoeneko. Ane! Bere dantzari doaiak aprobetxatzen ari da. Asier, gogoratu. Pelota guztia joaten ari zaizkizu. Venga, estiratu pixka, bat, gezurra dirudi dantzaria zarela. Asier egurra ematen ari zaizkizu, Pelota gutxi geratzen dira. Gogoratu, globoak ezin du lurra ikutu. Eta demora maitzen ari da, bost. Lurra ikutu du!
hain ondo aguantatuta nola? Azkenengo momentuan, sentitzen dutane baina esan beharra daukat. Kaleratuta zaudela, monen bestez, Asier irabazlea zorionak, oso ondo jokatu biok. 3, 2, 1, batzen! Globak koraino bat arditen naia! Aritz, urrutira joaten ari zaizu globoa eta arrisko ikusten dut bitartean naia horrari da topera. Oso estrategia hona naia. Aritzek gehiago dauzka esan behar dut, beraz naia mugitu pixka bat. Beraz galdu egingo duzu. Egia da Aritz asko mugitzen ari dela globoa, Eta zu nahiko finko zaude hor, baina... Bueno, ondari zarete bialdurera iristea ardoaz, eta 5, 4, 3, 2... Egia da hemen ere, nahiko antzeko daudela, esango nuke, Aritz, zurean pelota geixiago dagoela. Baina, Aneperi globoa lurrera joan zaio, eta zuri ere bai. Beraz, oraingo honetan ere, nahiari eman beharko diot garaipena, zukena sua ematera etorri da Kalaskara. Oso ondo jolastua, Oso ondo jolastua, zorionak ez musu erraldoi bat, eta betxo bat arte. Agur! Heldu gara amaierara, eskerrik asko, Naia, eskerrik asko, Asier, gurera etortza gaitik. Zer mugu egon zarete? Oso ondo. Nik superrondo pasat. Ziur, izerditan. Bai. Gogoratu, zukenaren musika guztia entzungai dagoela plataforma guztietan, beraz, txekeatu, eta baita sare sozialetan, Aritz, Anepe, Makusi, Kalaska, Guztia. Eta datorren astean, bakizun honen ongo garen, hemen leku berdinak Kalaskan. Aio! Agur!